Etaren indarkeriaren amaierak eta sortu legeztatzeak bake prozesuarentzako aurrera paso handia suposatu dute. Baina hilabete hauetan argi geratu da non dagoen bake prozesu honen gordiar korapiloa. Etak desarmerantz eta bere egituraren desartikulatzeerantz aurrera egiteko gobernuei kontaktuak hastea eskatzen die, eta aldi berean gobernuek etaren disoluzioa eskatzen dute espetxe politika aldatzeko baldintza bezala. Eta testiguru honetan bake prozesua blokeatuta geratzeko arriskua dago, eta uste dut alderdi politikoa daukatela egoera desblokeatzeko giltza beraien artean bake prozesua errotzeko behar diren neurriak adosteko gaitasunean dago gakoa. Horretarako, hurrengo lehendakariaren papera oso garrantzitsua izango da. Guztion lankidetza eta parte hartzea behar dituela argi izan beharko du, eta hori dela eta hurrengo lehendakariak konplizitatea sortu beharko dituela, uste dut beste alderdiekin protagonismoa partekatuz. Eta azkenik, gizarteak bake prozesuan parte hartu ahal izateko esparruak bultzatu beharko ditu lehendakari berriak. Herritarrei bakea eta bizikidetza errotzeko erronka garrantzitsua honen partaide direla sentiaraziz.